Ongietorri Nortasuna Sarean 2023 jardunaldira. Dagoeneko jakingo duzuenez, Tapundu Kooperatibak antolatzen du jardunaldia urtero eta honakoa 8. edizioa da. Hitz egin dugu sarean ikusgarri izateaz, markagintzaz, online salmentaz, testuaren garrantziaz, krisi garaiko komunikazioaz edota influencerra izateaz. Aurtengoan, horri guztiari gehitu beharreko zeharlerro bat hartu dugu ardatz. Komunikazio parekidea edo hobe esanda komunikazio parekidearen miopiak. Gure jendartean berdintasun inguruan aurrera pausa handiak egon dira, baino alor materialen eta kulturalean oraindik asko daude emateke. Gure ustetan feminismoa horretako ez da soilik jorra dezakegun gai bat, eta parekidatasuna ez dira soilik kopuru batzuk, kuota batzuk lor dezakegunak. Baizik eta egitura eta iruditeria sakonki eta zeharka aztertzeko eta eraldatzeko estrategia. Kazetaritzak izaten segitzen du nahiko eremu maskulinizatua oraindik, zergatik esaten dut hori. Eguneroko informazioa sortu behar dezunean, askotan aintzatesten ditugun edo balioan jartzen ditugun sailak badia politika, badira ekonomia, badia nazioarteko informazioa eta ez hainbeste eguneroko gaiak, kultura depende agian Euskal Herrian desberdina da, baina badaude sail batzuk pixu gutxiago dutenak. Kasualitatea pixu importantea daukaten sail horietan oraindik izaten jarraitzen dute kazetari gizonezko asko, eta egiteko moduak ere askotan oso balore maskulinoetan edo oinarrituta daude. 87an irratian hasi nintzenean, pare bat urte lehenago pentsatzeko, ez dakit, urte asko diregia da, baina hortxe dago. Adibidez, txirrindularitzan emakumeek ezin zituzten lasterketak jarraitu. Ezin zen, gaur egun hori normaltzat jotzen dugu, garai hartan ez. Eta bazen, donostiar bat, Miren Gaska kadena zerren aritzen zena, eta Txomin Perurena zuzendariak tekataldean zegoenean, ausardia izan zuen, baina begira nola jarraitu zuen lehenengo karrera. Mekanikoz mozorrotu behar izan zuen. Gu konturatu ginen, unibertsitateak egin zuen azterketa bat, ebaluazio bat, itzulpen automatiko desberdinena, eta konturatu ginen guk egindakoa, elia, ez zebiela bat ere fin, ez? Batez ere, arazo ematen da, genero markari gabeko hizkuntza batetik genero markadun hizkuntza batera bilatzen zarenean, bai? Demagun euskeratik gaztelaniara. Eta, erabaki genduen hor, teknika batzuk martxan jarri behar genitula, eta hor bi estrategia daude bat da, adibide orekatuak ematea makinari, esatea dizu, gizonezko erizainak existitzen dute. Eta bestela, algoritmoak alborapen horiek detektatu ditzala. Guk lehenengo estrategia erabili dugu, eta egin genduen ebaluazioan, 24 errore eta esatik 1 batera jaiste lortu. Askotan planteatzen da galdera bada ez, lehenengo oioa edo arrautza markak dira gizartearen isla edo gizartea da marka edo publizitatearen isla. Eta, zirkulo bizioso bada, eta atera nahiko nuke zirkulo bizioso hortatik gaur nabarmenduz. Eta gainera datuek diote, gero eta herritar gehiago uste duela, markek edo publizitatek gizartean eragiten dutela eta pertzepzio horietan influentzia handia dutela. Beraz, uste dut erantzukizun hori geure gain hartu behar dugula, naiz eta nekeza den, eta irautea iraultza denean artikuluan ondo jaso zituzten adibide guzti horiek bizi behar ditugun, esan dakoa iruditzen zait aukera hori baliatu behar dugula. Bai esan dezaket, esate baterako gure
aipia esaten da, edo ikerlari nagusia, Mari Jose Cantalapiedra dela, emakume feminista, eta ez dela horren ohikoa ere zera ikerlari nagusia emakumezkoa izatea, hain ikerketa talde handian. Ikerketa talde handi gutxi dago, ez da erresa lakorik lortzea, azkenean diru laguntzak eta eskuratu behar dira ministeritzatik, eta da unibertsitateko intra gauza horiek, eta normalki gizonezkoak izaten dira. Orduan, nik badakit hori Mari Jose feminista dela eta saiatzen dela alduen guzietan hori transversalki bada ere hori txertatzen. Mi esker denei, izlariei, publikoari, streaming bidez jarraitu zuen horiei, laguntzaileei eta bide lagun guztiei. Hurrengo urtera arte eta eskerrik asko.